Bai, orain dela urte batzuk dela konturatu gea komunikazio departamentuan, ikusentzunezko industria eta merkatua oso azkar aldatzen ari dela, Bai, asko internetek eta digitalizazioak ekarri duen garapenagatik, Orduan, guzti horri erantzun bat emateko edo, bai ikusi genuen beharra, ikusentzunezko berrikuntzan espezializatutako gradu ondo bat edo master bat eskaintzea, eta baita enpresak oso zentratuta enpresa berriak sortzeko, edo ikusentzunezko startup horiek sortzeko ahalegin bat egingo dugu, Bai, egingo dugu Bilboko MUk dakan eraikinean, BBF edo Bilbao Berrikuntza Faktoria eraikinean, oso ondo kokatuta dagoen Bilbo erdian dagona. Master hau besteengandik edo bereizten duna izan daiteke hori enpresa edo mundu errealarekin eta erronka errealekin oso lotuta dagoela, eta gainera ikasleekin sortuko dugula enpresa bat, kooperatiba bat, eta horren bitartez ikaslek fakturatuko dutela. Orduan nik uste hori badala baita gauza oso berritzaile bat, eta hasieratik lehenengo gunetik lanean egongo diala ikasleak. Orduan horretara oso zuzenduta dago.